Anbulantziak, txertorik gabe! Anbulantziak, txertorik gabe! Anbulantziak, txertorik gabe! Anbulantziak, txertorik gabe! Aerrunon! Uyu, salatzen deguna da Osakidetzak transporte sanitarioko langileoi ematen digun jarrera humilagarria. Kontutan eduki behar deguna da sektorearen 1/1 dela Osakidetzako langile zuzena, beste 89% badago azpikontratatua, eta kasu honetan txertaketa protokoloari dagokionez Osakidetzako langileak diren 1/1 hori bakarrik dago txertatua edo txertatzeko dataren zai dago. Beste 89%, hau da EAE mailan 1500 langile, oraindik txertaketa datari gabe gaude. Eta kontutan eduki behar dugu ere bai, kasu honetan langile hauek direla COVID-aren aurrean zuzeneko lana egiten dutenak. Hau da, badira hainbat ambulantzia soilik COVID kutsatuak trasladatzen dituztenak. Orduan, kontutan izan da, kontaktu zuzena eta gainera denboran jarraitua dana eramaten degunez, ez dugu ulertzen zergatik Osakidetzak 3. edo 4. mailako langile bezala tratatzen digu. Osakidetzak eta osasun sailak ez badu konponbiderik jarri mai gainean, grebara jotzeko asmoa daukagu.